Egunon danori, eta ongi etorriak, ohiko osoko bilkura honetagara. Aztergaiari jarraituz, lehenengo puntua, 2022ko maiatzaren 27ko osoko bilkuraren akta onartzea hala badagokio. Hau batez onartzen dugu? Hau batez onartzen da. Bigarren puntua, itxitako ekitaldietako fakturak onartu eta ordaintzea. Hau ogasun batzordean aztertu zen. Hau batez onartu zen, hau batez onartzen dugu. Hau batez onartzen da. Hirugarren puntua, F 2022 fakturen zerrenda balio kostu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzailetzako eginkizunez betetzea 5. espedientea. Hau ere, ogasun batzordean aztertu zen. Hau batez onartu zen, hau batez onartzen da. Laugarren puntua, 9-7 zenbakion alkatearen dekretua berrestea 2023 urterako herriko jaieguna. Datorren urtean, 2023an, Carmen eguna igandez jausten da, orduen proposamena da astelena 17 jai izatea. Hau batez onartzen dugu? Bosgarren puntura joko dugu, 2013 zenbakidun alkatearen dekretu berri ematea gerakina gehitzea onartzea 2. zenbakia. Diruzaintzako gerakinarekin eta egonkortasun txostenarekin. Normalen aurrekontua likidatzen danien, dekretuan honek danak inkorporatzen diez aurrekonture. Kasu honetan, partida bigeratu ziren, 9.000 eurokoa guztira, eta oin inkorporatzen diez, arloko tendekariak ala eskatu da bilako. 6. puntura joko dugu, ordezko bake epaiaren izendapena berri ematea. Badakizuenez, oindala, ez dakit, adibinako plenoan edo, proposatu genduen, ez gendunekin aukera askorik, bakarra zegoen eta proposan genduen nor izatea ordezkoa, eta heldu jaku, Euskal Autonomia Erkidegotik, auzitegi nagusitik, izendatu da bila guk proposaturiko ordezko bake epaia. 7. puntura joko dugu, alkateak eskuordetuta tokiko gobernuko batzordeak hartutako erabakien berri ematea, azkenengo udal batxati, 12 erabaki hartu du tokiko gobernuak. Eta 8. puntua, eskariak eta galderak, eskaririk, galderarik. Holan izan da, asteburu ona izan, disfruteu jaizetan, aizetara daukagu eta ondo paseu. Eskerrik asko.